Ez, hori gara egingo, basura portak ez dute, horrezko dekarri, zentako hori. Hau gara, hau gara, eta denako portak. Horrezko dekarri basura portak. Ez, baina nire da bera nire portzeko. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izen parabola hau, Eriaren parabola. Bere etxetik ateratzen da eta hasten hasiagotetan lurrean, edo ezberdin lurretan. Harrisi artean, bidearen ondoan, sasi artean eta bukaeran lur on batean. Izan ere, lur on batean jauzi izana frutu ogaria emon eban, bestea galdu izan ziran. Esplikazioa edo azalpenean Jesuek dino, hasia dela Jainkoaren berbea guri zuzenduta. Historian zehar hausnartuz denetatik izan zirala ikusi daikegu santu handiak eta ospetsuak eta aldean kristau fedea errefusatu da bena baita Jesu Kristo eta kristauak erosatu eta eriotzaraino persegitu da bena. Gaur adibidez, San Kristobal gogoratzen du. 3. mendean, oraindik kristauak erosatuak eta martiritzatuak izan ziranak, garai hartan. Erromako inperioan Kristobal gizon indartsu eta altuenetako bat izan zen. Lehenengoz, errege handiena bilatu zen, eta beraren armada sartu zen, baina egun batean ikusi ban bere errege bildurtu zala Deabraren aurrean. Egun, horregatik, errege hau utzi eta Deabrari zerbitzea erabaki eban Kristobalek. Baita egun batak ikusi ban Deabrua beldurtu zala gurutze baten aurrean. Horregatik kristaua bihurtzeko zan eta ermitau bategaz hasi zan bizitzen. Ermitau honek agindutzen Kristobali penitentzia eta baraua egin eitzala. Baina agindu hau ez jakon gustatu Kristobali, eta orduan bidali utzon ermitaino honek ibai handi batera hortik laguntzeko jendea ibaia pasatzera. Eta hortan pasatu zen gertakera ospetsuena. Haur batek eskatutzen laguntza Kristobali ibaia pasatzeko. Eta ja erdian bazirenean ibaia gogor jarri olatu askoekin eta baita umea oso astuna bihurtu zen Kristobalentzat. Bukaeran ibaiako beste aldera heldu ziranean ume honek esan etzon Kristobali Jesus bera zala. Eta gero desagertu zen. Jesus egaz topaketa honen ondoren Kristobalek bere burua eta bere bizi osoa aldatu ebazan hortik aurrera kristau zintzua bihurtu zen eta bukaeran Jesusen testigantza emonez martiritza sufritu eban. Erdiko edadetatik, zela edad media, Elizan eta Europa osoan oso ospetsua bihurtu zen Kristobal eta bere debozioa zabaldu zen agur. Eraiaren parabola itzuliz, pentsatu daikegu zelan jaunaren fedearen hasia sartu zen Kristobalen bihotzean. Zenbat aldiz, jaunaren hasia bere bihotzean jauzi zen frutuak emon barik. Eta bukaeran bai, frutu ugaria emon eban. Horregaitik gaur, bere oroimena egiten dugu eta beren laguntza ere eskatzen dutzugu, ondo gidatu daigun gure bizi osoa, ez bakarrik kotxia, baino, gure bizi osoa ondo gidatu daigun. Jaunaren hasia gure buruaren barruan aldi asko jauzi behar da. Eta holan tantakaz
Jainkoak gure bihotza iguntzen duzku, egun batean lurra onalez frutu ugariak emonda eguzan. Zer aurkeztuko dugu jainkoari gure biziaren amaieran, zelako frutuak, ugari eta ona frutuak edo eskasak. Bai, jainkoak laguntzen gaitu beti eta bihotz damutu bategaz beragana bagatozela, beti bere errukia erakutsiko dizku, baina beti ere deitzen gaitu ahal egin daigun aurrera joateko gure kristau bizitzan. Gaur, San Kristobalen eredua babesa emoten duzku, baita geuk ere era batzuetan gutxienez kristau eredua emon daiegun gure lagun urko hori. Eta baintxe, gure Kristobaldeun nazinean bide laguntari, orain ere egozu lagun bidaiari. Orain ere egozu lagun bidaiari. Bizitzako bideak bihurriak dira, laguntza behar dugu samurtzeko bira. Laguntza behar dugu samurtzeko bira. Gure nahi beroena agurra egitea, herriz bildu gaitezen datorren urtia. Herriz bildu gaitezen datorren urtia. Kristobaldeuna hemen gaituzu, gidario zure horietan. Gure zainda